Kaixo txoriene, ze otutzen gatzue burura esaten batzuet kibe eta mujadara. Zuri? Itu? Rita? Idearik ez, biteli? Kibe? Hombre, kibe, kebe, kibi, kipi, kepi, kiba, kupi, kuba, kupe. Hoietako zein aukera ematen diazu, ze horrela ere deitzen zaie. Bueno, kibeak die, ontsa erakutziko zuegu platero osua, baina kibeak die olako haragi bolatxo batzuk, ekialde hurbilen eta, bueno, herrialde arabierretan asko jaten dienak, eta mujadara da beste erresta bat, arrozakin itzen dana. Orduan, bixak nahaztuko ditut, eta ingot, olako plater kombinatu arabiar bat. Vale, eta horrekin beteko du programa, vale? Eta nik ero nire Zuk ez daukatzu errestarik edo gaur? Bai, baina... Alpertu eta torren gaur pate. Bai, orduan ez dut lanin jarriko? Mai, ez da izu esaten, mai... Esnatu... Alpertu eta torren. Zeramo, suste, muste. Igual jonei eman dutza audioko jonei. Esaten jozu jon, la ostra. Koitxaua. A ver, azaldu zelan prestatuko jizuen bi errezeta hauek. Kontako zut. Lehengoikot arroza laranja lore urakin egosi eta bitartian tipula ondo gorritxu dabixak gordeko ditut. Gero kibe orea itxeko bulgur garixa, aragixeatua eta tipula nahaziko ditut gatza eta piper beltzakin. Eta gero sartagin baten tipula eta berakatza erregosi, gorritxuta dauzenean aragixeatua gehitxu, kanela, pinaziak eta perrexila. 15 minutuz kosinauko eta gero kibeak osatuko ditugu. Horretarako horian bikoiarakada hartu, bete garrixakin bete eta pilotatxuak egin, da horrek frigi. Gero sartagin baten pinaziak txigortuko ditugu espeziekin, gero arroza digistak eta tipula nahaziko, eta arroza kibe bolatxuekin zerbitzauko. Aragia, zer raskumean ebekarri duzu gaur, ero gaur txala? Gaur txala eta txerrixa, bakit txerrixa igual eurak ez zabela jango, baina, bakit horrek aragixeatuak eta aragixeatuak normalien, txalanak izaten di onak bai, baina apurtxoa lehorra bak, orduan gustatak jaten ez apur bat gantzakin eta nik eskatzen dut beti, aragibolak eta itxeko moruan, beti eskatzen dut, hori, nahazketia, nahazketia daukienak. Nik esan, lagun arabiarra pilo daukate, eta beraiek burdai azpikoa jaten dute, txerrikia jaten dute, edari alkoldunak eraten dituzte, eta bere galdetu, zer, zu mesatara jute zala, eta ez, egia da, beraiek ere, hemen egia da, gun norbait arabiarra dela, pentsatzen duen lehenengo momentutik uste du sinizduna dela, ez? Eta ja identifikatzen du hori, ez? Elikadura mota horrekin, da ez da gizer, da, badaude horrere, badaneti edo. Eta gero malgutasuna dau, ez? Batzu bai sinisten dabe, baina, gero igual elikadurakin eta izaten malgua, edo esain zorrotzak. Egia da, kibeta, nik hemen izen guzti horiek badauzkat, eta modu ezberdinetan deitzen zaio, eta egia gero baita, errezeta egiten dela baita, Hego Ameriketara Siriako inmigranteek eraman zute, eta han Brasilen egiten dute bat gaztarekin betegarri moduan, eta han deitzen da kibe rekeixao. Rekeixao, hori Brasilen eta Brasilaldian eta izango da, ez? Bai, Brasilekoa dela. Eta, azkenean hori da, kultura, jenteak kulturakin, bere kulturakin eramaten ditu bere betiko errezetak, herrialde ezberdinetara, eta askotan, moldatu egiten dituzte hango jakietara, eta horrela errezeta, gozo askoak atera dira, moldatu eta, pentsatzen dut, Euskaldun askok bere garaian Ameriketara, o hartzantzan ero joan zirenak, eta nahiko zuten ez dakiz zer, hemengo zerbait prestatu, eta agian izanez eta moldatu, bertako jakiekin. Estatu Batuetan oso, badau blog bat, blog bat, oso famatua deitzen dela Spoon, Fork, Bacon. Da, koiara, sardexka eta irugierra. Eta neska hori boizekua da. Da orduan badauko, errezeta pila bat dauzko, eta berdako bada kalimotxua. Eta nik enakixen bera boizekoa zala eta jatorri euskaldunekoa zala, eta orduan zen nintzen bloga irakurtzen, eta kalimotxua neska amerikaronek. Eta horregatxe izan, beraz, egongo die, euskaldunak eraman dabela errezeta euskaldunak eta horra. Eta gero beste... Kalimotxoakin badau zerbait estatu batuakin lotzen dana, jarritu. Gero, uste latan ero nahi zutela freskagarri moduan, eroan zerbait atala moduan, proiektu zerbait egon zan hor. Beitu, enak isen. Esango notzuna da, behitxu, egon nintzen bilatzen olan errezetak, bakaia bitxeko bizkaitxar saltzan, ez? Nik banaukan nire amaman errezetia, baina, gure nauen beste batzukin bebai,
bueno, konparatu edo. Eta ikusinen bat, da esan baina, zeinekin dau. Eta gero beste bat da esan berdina. Eta esan bakaiaua, eta zaukan tomatia, piper pila bat, holan pikante pila bat, da ez dakizu, eta esan mexikarra. Eta mexikarrek badauki erresta bat, dala bakaiaua bizkaitxarerara, eta dauki, hori, ez dala gure bizkaitxar saltza. Baina, moldatuta. Hori, gu Irlandan izan ginenean be, bai. Asko moldatuta, Bai, guk Irlandan egon ginenean, probatu genduenan, lebatza saltza berdean. Karo, bazan, saltzuk ikusten zen duen, da saltza berrian, saltza, holan, itxura zeukan hemengo saltza berrian antzera, baina gero zaporian ez zeukaz ikusi, azkenean zan, holako, belute bat egiten zuten, gurinarekin, eta gurin horri irina botatzen zioten, gero salda batekin bustitzen zuten, eta botatzen zioten, hor izosgailuan zeukaten olako nasketa bat perresila eta baratxuria. Orduan, bazan ikutua saltza berriana, baina berez saltza berria etzan, eta latan kontu hau da, gainean, esaten nirek laguma daukat, bere familian, beti da hain izan dute. Mostin bizut minutu bat, esateko bakarrik hemen jarri dugula basmati arroza kosinatzen. Bai, tomen bota berri zu. Eta bai, tukea berrezia, ez? Hori da, hau uretan da, hori, olixua, gero arroza bota, gero ura, nik botatzen dut, bere neurrixan bikoitza eta apurtxu bat gixo, bikoitza eta erdi edo. Eta gero, hau da, laranja lore ura. Hau da, errego pilei botaten jakon, hori azar, ura edo. Bai. Hau da, apurtxo bat, honek emangotza zaporia eta berezitasuna. Ikusten dozue, honek zapore pila bat dauka da, oso usaintxua da oso... Eta hori, hauan be notatzen da, berez, ez haitxe ze pasa borrekin, Koiaratxo txikitxo bat, eta guziko egostan. Hau da, espeziakin da moduan, beti neurria, eta espezia berri bat erabiltzen duzunean, hasieran gutxi bota, eta ero gustatzen mazaizu jumun gehitzen gehiago, espezia batek errezeta bat ondu inaldigu, ero bestela popatik hartzea bialdu. Lagun honek, David, berak patxarana, beraien familian patxarana eta patxarrak eta beti ekoiztu izan dituzte, oin bermuta egiten ari da, eta txapelketetan daneiko goian, eta, horra ari dira, bere lagun bat txakolina egiten duena eta hori, eta estatu batuetara saltuan nahi dute eman. Estatu batuetan, esan diote arrakasta izateko, txakolina latan saldu behar dela. Eta hasi dira txakolina latan egiten. Eta lehen, aipatu genuen, beraztegin nola egon ginen, aste hortan, beraztegin aurkitu genuen behi, sagardoa latan. Eta hori saltzen dute. Sagardoa geroz eta ohikua da, igual, latan eta holan botila txikitan eta aurkitzen nik hori ikusi izan dut. Finlandiara joan nintzenean Erasmusa itxen universidadian, latan eta egoten sagardua. Da, bueno. Ni raro egiten da, ez? Baina egia da, esaten dute, zuek estatu batuetako merkatuan sartu nahi baduzue, aukera hori behintzat emanin behar dela. Ez dizut esaten zure produkzio guztia hortara bideratzea erodena latan. Baina aukera hori ematea zean antza, asko eraten dira olako edariak eta alkola eta, kirola eta dauden olako, ospakizunetan, partiduetan eta latan eramaten dutela asko, eraman etxetik eramaten dutela, bertan hartzeko, eta, komodua da, ireki plum. Eta, txakolina, sagardua. Estatu batuetan ikusitza daukatela horre kombinatuak, edatu ditxosuna, igual, bozka laranjazukua. Hori latan? Bai, hori latan daia, prestatuta etorten da, edo barrona, olako kola freskagarriakin. Eta hori bai, latan, nik hori bai ikusi dutela. Ez, kalimotxoa da, ez dakit. Bakit, bardina dela, esentzian, ez baina. Kalimotxo bat, nik betu, agian zentzu gehiago aurkitzen dio, kalimotxo horri, beste hori, zein txosnetakoa? Hori, ez da, kalimotxo ez ezer. Ni jute eman ez txosneta eta juten eta kalimotxoa, juten nia makina, ez makinako ez prestatua. Ez daukau prestatua, orduan kriantza eta Coca-Cola, ez. Ez daukitzen dabe, da hori ematen dutzu, Karo, hori, eta eronin prestatzen, ez? Bai. Hori beste hori, auskalo horrek tripak dana izorratzi izkizu. Nahi, baina, esan dakua. Hemendik aurre, auskalo etorkizun batean, nola erango dugun dena, dena kon latetan eta... Zu latak ez dituz ez autu lehengo irekitzen zana, esken bote jentzan. Osa, jentea bota egiten zuen lurrera, hori zenbat ikusi. Irekitzekoa, esan nola bertan geratzen. Hori hartu, eta zan olako anilatxo bat, eta ero eskin, eraten duzunan horren forma, eta hori zan, sardina latana batena moduan, kentzen duzula, hori txikian, eta hori zenbat eta zenbat ikusitu kalean lurrean botata, jendean lata hartu, irekitzen zuen hori,
eta anilla hori bote izan. Arrazoia daukotzu, da ez dut ezagutzen, baina bakitzu ze itxengaben guk txikitan eta horrekin, latako erastun edo anilla honekin, itxengaben holan, kentzen gauen, da, etzan segitxuan kentzen. Da orduan joaten ginen, gutxinaka kentzen. Eta esaten ginen, A, B, C, D, E, R, holan. Eta jakiteko norzan zurito. Zure maite mendua. Eta orduan, igual tokatzen gatzun L. Eta zuk idazten zion L, da orduan, igual. Lorenzo. Puzatzen Luken. Eta orduan, L bat, basaukatzu. Baina, ni suposatzen, hor... Da hori zan, magia beltza. Ez. Hor kontua da, Aitorrek eta Zigorrek inoiz ez daukatela aukerarik izango. Bai ez, bigarren buelta baten edo azkenengoa. Bai, lehenengo, zetaraino esan ezten sekula. Eta pasatzen duen aurrenekoan. Orduan, Aitorrek, Beñatek, Carlosek aukerarik ez daukaten. Igual baten batekin guzaten, Bai, lehenengoan ez. Eta Zigor, Jerai, Joanes jota ginda. Horrek aukerarik gabe, geratzen ginen. Zigorrak bintzat ez gabe, eta Ziortzak ere. Txepena, Bai. Betu, nik lagun bat izan, daukat, orain, nire bikote hoi bat, lan iten du... Daukat, kuskuserua gara. Ez. Hor, zornotzan badao, birziklapen, lehenengoetakoa izizana, honek poltza horietan gordetzen botatzen zen, eta latak eta horiek, eta horiek ibiltzen ziren, banatzen, ez? Eta lehen garai batean hori ez dakit ekartzen den, baina horrelako freskagarrien markak ekartzen zituzten promozio bereziak. Ez dakitzen bat hori zuka anilla horiek, ez dakit, berreun aurkezten bazen nituen, ez dakit, bidai baterako, ez dakit, ze oparia, Wallman bat oparitzen zizuten. Kau, hauek hori dena, horako zinta batetik, eta jasotzen juten ziren, bidaiak, opariak, gauzapia lortzen zituzten, da, beraien lana hori zen, eta nibiltzen ziren kortxoak, honen boteian tapak eta gordetzen, danetik, atxoiua. Bitxu. Bueno, errezeta, nola doa Petrazia Vitali? Oinarri zuekin da, arroza egosten, da hemen txadaukau, tipula erdixarabiliko betegarri, ingo kibearen kanpoko geruza, ze kibea die aragizko bolatxo batzuk, baina kanpotik dauki aragisa eta gero betegarri bat daukie barruan eta bai aragisa da. Izango ziren olako aragi bola batzuk guk itxe ditugunak, baina aragisa kanpotik eta gero aragisa barrutik bai. Bakit igual ulertzeko apurtxo bat zaila dala, baina ontsa ikusiko zuen gero prozesuan. Orduan, honen erdixa fuengo da arrozakin, da honen erdixa, ontsa ingo dugun kibearen oreantzako. Orduan, oreantzako nik aukeratu dut bulgur garia. Orduan hau da garia, baina, joan nintzen denean erosten, enauen bulgurra holan aurkitzu bakarrik. Orduan hau da bulgurra lekaliekin. Honek dauka, hau dilista laranja, dauka soja apurtxo bat, dauka kinoa, eta, zereala azkenean da. Orduan, zereala jartzen jako aragisai, tipula apurtxo batekin, eta aragisakin, katza eta piper beltza. Bulgurra ezautzen ez duzunentzako azkenean da, kuskusa ero ezautu pixkat ale handiagoa dira, horre egiten da, irina egiten da, egozi egiten da, eta horra aleak ero atatzen die, gero olako sarea antzeko batetik pasatzen dira, eta tamainan arabera, bulgurra dago lodiagoa, finagoa ero, kontutan izateko azken finan, izango hasian pasta, espagetiak gero hori, baina zati txikitetan semola moztuta, eta gero hori, glutena daukala, glutenik gabekoa ez da hola, eta zeliakoek orduan, ezin eta jan. Garixa da, orduan. Baina, oin, Juan Barnitzen esan den da, esan tozunean, aragiakin beteta eta rekexao egiten bazenun, rekexao gaztakin horri aurertuko genuke, ez? Kanpoko beruza aragia izango zen da, barrukoa gazta. Hori da. Orduan, betegarri xaitzeko aragisa bai joeten dela kozinatuta, baina, hau, kanpokua da, aragisa holan gordinik, gero frigitxu ingo udana, baina, kanpokua gordina geratzen da. Orduan, gatza, piperrotza. Eta beste ekipula zetako da? Hori da, aragisan betegarria itxeko. Vale. Lasai. Gutxinaka. Joengo gara. Bueno, hemen, aipatu dugu, musulmanan elikadura, eta, eta Euskal Herrian daukagu kristiautasuna, ez? Gaur egun ez da horren beste garizumana eta ez da horren beste errespetatzen ostiraldetan da aragi eta ez jatea eta olakorik. Baina, beti erlijioak zerikusia izan du janarekin, ez? Azkenean jaten garena gara, eta, zenbatetan baldintzatu izan du erlijioak, zer jan behar dugun, ero zer ez, ez?
hortan, bueno, sinez duna, ero ez izan, ez? Hori da. Orduan, munduko leku ezberdinetan, guk daukagun ezau, gero arabiarre badaukate ramadana, eta hor azkenean bakizu egiten dutela, hilabetean zehar egunez ez dute ezer jaten, eta ero gau guztia, bueno, jai bada azkenean, bere jendako jai bat, eta horre elikatzen dira bakarrik. Eta berez isa da. Bai, baina, azkenean, egun guztia, gero, baina, bueno, hor aukera daude, gaztiai eta urdun dauden emakumei da ez dute zetan egin beharrik, eta uste dute adin batetik aurrera azten direla egiten. Aukera dau. Bai, baina, bueno, egun guztia, gero, gauez jaten dute lepo, baina gau, lobe gutxiago egiten dute. Baina, kontutan izaten da hori, herrialde arabiertan egun horietan be lana gutxiago izaten dutela, ordan ez da berdinenik ezautze ditut. Arabiarrak hemen bizi direnak, eta gara, beraiek ramadana ezin dute ondo egin, gehien bat gero lanera joan behar direlako. Egin ondo bai egiten dute, elikadauran aldetik errespetatu den dute, ez dute egunean zer jaten, baina gero, goizean, bueno, lanera joan behar dute, eta gauean ibili dira pixkat, bueno, egunean zer jan ez duzunan jaten, eta parranda, bueno, ez da zetan parranda izan behar, parranda lo gutxiago egin da. Eta ero lanera joan behar da, eta ni dauzka lagunak kirola egiten dutenak, eta lasterketetara joan direnak, eta anoagunetan ezin dute urik eran. Ezin da. Hoi sufrimendua. Hori, baldin bakizu karreria justo jausten jatzula, Ramadan garaia esa punta, ez? Bai, batzuk ez da esaten du, bueno, baina, eta ondo eramaten dutenak, baina nik ez da, susto ematero egon izan da hor, eta berez hori da, atxeden hartzeko, garbitzeko, bueno, erlegio guztia daukate pixkat hemen. Berrio dietan kontura gatoz, hori, erauen kontura gatoz. Berriro hau da, marmotan eguna. Bueltaka. Bueno, hemen, tipula eta berakatzaia gorritxuta dauenean, gehitxuko aragixeatua, eta aragixeatuakin batera jarriko espezia batzuk, nik jarriko bakarrik kanela puntutxo bat, amentxe daukat, eta kumino puntutxo bat. Orduan dauko kumino hasiak, hemen txaputxo bat, kanelia bebai jarrikotzat, eta gero garrantzitsuena, piña zixak. Iepala. Bakit garestitxo dauzela, baina, bueno, ondo etorten dire, bai, noixian behin, gazta behin bida bankuen dauena, da poltsikotik ateraten dana, ze honek merezi dago itxia. Baina, zetako iten dugu lan egunero? Bai, arrazia dago. Estateko da, eta bestatu beti orkejak alade, baina gero, hausia, ez da izalango kotxia ez da izet, guri jatea gustatzen. Hori da. Eta gero, beti esaten duguna, Osea, hau, pinazirik ez baduzu aurkitzen edo esposu nahi diru hori gaztetia, aldozu jarri almendrak edo anakardo batzuk edo dana dalakoa. Baina egisa da pinazisek ematen dutzela gozua dira, pinazik gozo ikutu hori eta oso suabea eta oso fina dira eta harrapatzen duzunean bat esan gauza handia dieta lehen esan duguna. Lana, zetako juten gara, gaina Patrik, kotxetan kotxia ez du erosten, orduan bestatzuk kotxia erosten gastatzen duguna, Patrik pinazitan gastatzeko gara. Azken handixen, pila bat aurrezten doze, behitxu. Lanian egun osuan. Probatu honekin. Laren jalore urarekin. Lanian egun osuan, hola ez da diru hori gastatzen, pinazitan gastatu ustela? Egun osuan lanian, Bai, mutil. Patri, egunero, zuretzako denbora hartu da, Patri. Gero saretan, gero entxe enpresia aktibatzen da, azten da garai altua, ez? Turismoana, eta entxe enpresia aktibatzen da. Eta bizi, Patri? Udan, uste moztia udan. Udan betxorien hemen egoten gara, Bai. Hombre, laune, aurre oten abesten etxeetan bebaita. Kontratu ez du sinatu baina. Horre gabetan grabatuko dugu. Horre gabetan grabatuko ditu, eta bai. Txorien late night. Ja? Late night txori, ene. Zer da hori? Hori latan bebai saltzen dute, o nola da? Lata night. Bueno, entxe, bauku betegarrixa prest, orduan. Betegarrixa osten utzi behu. Bai? Beraz, mitxo jarriko mitxe estarreko, ez? Hori ez. Txak, oso ondo. Bale, Urrengo pausua. Urrengo pausua da, arroza juetia eitzen. Horretarako sartagin baten atarako, hauzo da. Hori da, ez dakit bat da, ez dakitena nahi dugu zen, beti esan da ez dakit, bai? Bueno, bintxe joango gara eitzen arroza. Arroza zelan, zein behar zaio arroza eitzen.
Hora, egozita ero frigitu hori merda? Bai, hau honei gero jarrikotzau, olako, bueno, espezia batzuk, pinasi batzuk, dilista batzuk, eta hori joango da, ontxe... Ze dilista ekarri dituzu? Berdina, pardina, laranja... Gaztelakuak. Horrek izaten denak apurtxo bat haundixauak, ja, egositza zauzenak honek potuetan eta saltza itxustenak, baina nik etxean beti augitza itxut pardinak. Bai, haunen gaztelakuak, ero erregina bebai deitzen diena. Bai? Bai, erregina bebai. Gero dago beluga ero beltza dana txikitsua lehoiek, horiek oso polita die. Eta gero zan daitzen da hori frantzesa, pui dilistak, ez? Ez dakit puiko, ez dakit zer da. Puiko dilistak, nik uste, horre berdiek izaten dira txiki-txikixak bebai, polipolitxak. Nik, bueno, kontua da dilistak, eta dilista itxa. Dilista itxa ikasi dugula. Ke bas, dilista? Ez, dilisto, noa dilisto. Baina garai batean egia da, dilistak ezien, bueno, zubi goenkale zalea izan zara. Hor, zeini gustatzen zeitzaizkion pilo bat dilistak. Horre, basegoen, nik entzun izan dut, holan, dilistan kontu da, bai, ez dakit, goenkaleko, ez da hori pilo bat gustatzen zitzaizkion, eta dilista hitza orduan aipatzen zen goenkalen zen, nire tiak, nire izebak eta goenkale beti ikusten zabien, da, karo, zigor, zer da dilista? Horre dago lentejak, ez? Lentejak. Lenteja, bakaro, baina gaur egun, nik uste dut gure seme alabak eta dilista normal erabiltzen dute, eta guri ja dilista barneatu zaigu. Eta hori da, azkenean txorienen egiten duguna, pila, olako hitzak, kuiatxoa eta pixkanaka, bai, ikesten sartzen jun jendiaria, oza, nahi dut esan, bai, kalabazina, bai, oso gurea da, baina barneatuta daukau, baina kalabazina erderatia dator, eta iparraldeko jendeak, ez dakit nundi doan, orduan, bueno, kuiatxoa behi zen, oso polita danez, bueno, basar dezagun kuiatxoa. Bai, ontsa, nera mama Juanitak beti danik, beti guztau txoriene egunero, ez? Ben bidali zoskun mesutxo bat. Eta, karo, beren dago, izaten dira lentejak, esparraguak, kalabazina, da holako gauzak. Da ontsi txoriene ikusten da benetik, geroz eta gehiago ikasten duze. Lehen, hasieran esaten zaben, honek zer da bizeitzen? Bai, eta ero... Eta gero, ikasten zuen, ez da, nitxorien nabienetik lanin, barrengo rixak, ez dakize, ziazerbak, orburuak, da. Bueno, joten zare itzen da, azkenean, hori bebai da, eskuntza, ez da, eskuntza gabizena itzen gure ikusentzuli bebai, azkenean, bueno, oitzia, euskeraz itxera. Hemen txe, lehen gorritxutako, tipula. Kumino, apurtxo bat. Bai. Kanelia be, botakotzau, pitxin bat. Gora espeziak. Gora espeziak. Eta gero, bueno, espeziak, gero, ja, ezagun hauak edo, piper hautsa. Orduan, piper hautsa. Gozoa eta pikantea. Gozoa eta pikantea, eta mina. Orduan, bueno, honei, emango zau bueltatxo batzuk. Bai. Eta honei gehitxuko zau. Gehitxu hau, segitxua ningo da. Bai. Honei. Pinazi gehiago, gaur abera txetorri gara, Bai. Espezia pila bat, ez? Nire hurrengo errezeta oso merkia da, lasai. Otarra itxak iguz deitxu. Gamba dia, merkia baduz. Bai. Bai, karritxut, merkia baduz. Jakin da, pinazitan dirutza utzi berzen duela zuk. Oso ondo. Bueno, gure aurrekontuan, hau da, bueno, bixare karriko, ez? Olako arroz egosi bat, tortilla frantzesa bat, edo lan oreka mantentzeko. Alizek aspaldi izan dago, brokolirik aspaldi iztugula sartu. Eitu. Berak badio? Karriko du. Hori da. Bueno, lehen, hemen behin baino gehietan aipatu, nire lehen guzuak eta, ni baino 14 urte gehiago eskatenak, eta 60 eta pikuta, horiek eta, ni lehen guzua identzuten dira, eta zenbakiak eta, gure osabak eta, zenbakiak eta dana, eta zura mamak eta, erderaz esaten dituzte, utxura da, dana euskera zein, baina gero esaten, bai, setiembrian etorri zan hori, eta 24an, eta segunekoa da, hori 22ekoa. Eta horrek gu ja zenbakiak guk, zuketanik, dana euskaraz ikasi du. Eta azteko egunak eta hilabeteak eta oso barneatuta euskau euskara esateana. Eta, bueno, hemendik urte batzu barru, gure seme alabak eta, erabiliko dituzte, dilista, kuiatxoa, luzokerra, eta normal, behar da moduan. Proba duzu arroza laran jaurakin? Bai, ez dauka holan gehiegi, badauka puntu bat. Bai, gutxi bota dut zaurako. Ez dauka holan gehiizkoa, esateko moduan, rosko bat jaten nahi, errege opila jaten nahi nez. Ez da, imestarako ez. Eta, bueno, hau da mujadara arroza, ez? Hau Egipton, zera ditzen sotzien, koxari arroza. Han beba ditzen da, arroza, han pasta botatze, arroza, pasta eta lekaliak. Bada bitxia, baina, bueno, espeziakin eta, ona, hidrato iturri potentia. Errizumearen janari, deitzen diote honi ere, azkenean, merkea da,
eta bakizue proteina bilakatzen dela, proteina oso bat bilakatzen da, nasketa hau, hidratoak gehi lekaliak, eta, bueno, gero botatzen dizkiozun espezian arabera, aldatu alda, eta moldatu alda errezeta bai hemenetan, bueno, goxua eratzen dela, eta probatzeko gomendatzen dizugu hemen. Bueno, Zigor, Iturreta, arroza, eina. Hau zelan dau, holan, ibiltzeko biltzen eta, guztu baietz, zuzenin joango garaik. Zuk esan, zure errezeta berak, ni egi esan, hemen nagoz, adi, pausu guztiak jarraitzen, ze gaur pausuak ekarri dituzu, Patri. Bai, baina... Oina aragiekin beteta. Hori da. Pausa asko dauz, baina ikusten duzuen bezala, erreixa da, Bai. Hau, heitxingo, arrozaia, eina dau, eta gero jarriko lagungarri bezala gure platerian. Eta gero, esan dutzueten bezala, aragi bola hauek die bitxixak, ze daukie aragisa betegarri moruan eta aragisa kanpotik. Orduan, hau injoguna, hau izen da, tipula gorrixa, oza, tipula gorritxuta, gero aragiseatuak gordinik eta bulgur garia. Orduan, hau hartuko golan, bitxu. Zapaldu? Zapaldu golan, ingo bolatxo bat bezala. Zein ezien honek italiarrak honek laranja... Arantxiniak. Hori da. Arantxini antzeko zerbait. Bai, molako zeo zer, eta gero hartuko. Hau, aragiseiak kozinauta dagoena, barruan jarriko. Vale. Eta ingo olako... Osa, kanpokoak gordina doa eta barrukoak kozinatutakoa. Hori da. Vale. Eta ingo olako biribilki bat. Baina eurak itxen daue, ez da borobil bat. Arrautza modukoa dira, ez? Bai, puntatxu dauko. Ez, puntakin. Holan itxen daue. Bai. Ez dugura holan ataratzia, baina bai, eta ematetatzie puntatxuak. Aha. Guruzu batekin zaietu? Ez, segi, oso ondo egiten duzu, nik oso ondo ikusten oso ondo ikusten zaitu. Nik daukat hemen hitzeiteko proteina alternatiboak. Batarak ezazu orduan platertxo bat? Bai, hori bai, noski. Eta lagundu behar bazaitut, nola inbardan da. Ez gaur esan duzu alper zatozela, lasai. Bueno, proteina alternatiboak guk hemen esan du, hemen proteina bat daukagu. Eta hor, merkatu handi bat dago, ze urtero hor inbertsio handiak egiten dituzte enpresak, eta gauza berriak ateratzen, eta milioiak inbertitzen dituzte, investigazioan azkenean, ez? Jakin da norantza goazen da, hor da enpresa Good Food deitzen dana, eta hango zuzendariak esaten du, hau, investigazioa elikadura mota honetan dago, duela 1980 hamarkadan, zeuen moduan, argi indarrarekin da energia, eta energia garbiak eta lortzea zeuen moduan. Orduan, aukera zegoen lortzeko, baina garestia esan da gutxi batzue bakarrik lortu alzuten, eta elikadura mota honekin gaur egun ere, badago aukera, olako gauzak eta ateratzen dituzte, baina oraindik lortu behar da jentea, gero, merkatu egotea hor, gero, jente, merkeago izateko, ez? Denentzako egoteko, eta merkeago izateko. Orduan, nik uste dut, hortara jungo, baina hemen badaukagu Lasarten baita enpresa bat egiten duela aragi sintetikoakin mundu mailan ikerkuntzan eta goi mailan daudenak. Bai, baskulina etiketa bai atara da proiektun bat. Bai. Olako, aragi sintetikoa, edo, beste proteina alternatibo batzuk eski. Bai, horre biotech food ero deitzen da hemen dagona, eta mundu mailan uste dut, referente bat direna, eta iken dutena hori da, atera, barrezketatik ataratako proteinatik tiraka, aragi esan dezagun, aragia sortzen dute, baina vegetala. Beitu. Proteina vegetala, interesgarri. Guk hemen jarraitzagu gure kibeekin, ez? Hau azkenean da, aragisa, holan, zigorekin dauen bezala, luzatu eskuan, zapaldu, kroketa. Ikusi osuen ere, bustantxo daukola holan, atara jozu paretxo bat, eta gero itxen da, holan, hoge baten moruan jarri, ama bergina bat ematen daue bere euskolien, eta gero jarrikotza aragisa apurtxo bat gehiago, eta gero joeten gako ematen, holako, estie luzengak, estie borobilak, izaten die, holan, bi bustantxo daukien borobil batzuk. Eta hauek gero frigitzeko horrelan bere hortan, ero nundi pasatuta, ero pasatu behar dituzu zenbaitetik? Hola, bere hontan. Batzuk botatzatzia, irina botatzatzia, baina bestela holaxe. Orduan, gu igual joengo gara, azkenengo bisak itxen, hau dana garbitzen, eta etorriko garaia horixo daukagunean, puntxuan. Eberto. Hemen txau gure aragi goxokiak. Goxokiak. Mokadukoak, ez da? Bai. Eta guztu gingo lan bota. Nahi zu zeuk, ni hemen distantzira jarriko naiz.
Hau da gure nausia kafe egiten duenean bezala. Ba, espada distantzira jarri behar da, txak? Hori ingo berreza bat, tiramisua itxen dagoen urrengoan, ingo kafea. Eta salduko dugu zelan egin behar da. Albertonerara. Baina, kulpa neria izan zen. Ze bialdu nion horrelako sare sozialetan aurkitu nuen, nola egin kafe perfektua. Eta horra saltzen dizu zenbat bete behar dan, ur beroa erabiltzea, gero hartu eta italiarrean egiteko, Han ur pixka bero oto behar dizu, bestela kafea erre egiten dala, tapa irekita, ez da gizer. Claro, ez duena jartzen da, gainean egon behar zara adi, tapa irekita daukalako, segero bestela, eta holan dugu goteles margotuta kafez guk, hau gure txorieneko plato guztia. Bauko, bai. Nik abonetako oparirik onena, izan zen, baukote kafetera bat, horrek tabernetakoak eta morukuak. Kafia itxikuak da holan. Eta bihotzak eta iten dizkizu? Ez jata, talatzen bihotzak ondiokan. Biteli, ez da zaila hori. Holan, aparrarekin pla botata da. Bai, ekarriko atzundik, aber zaila da nero ez. Zaila da. Zena duzu eitea. Bauka bere misterioa, Bueno, hori, zena duzu, pipermin baten eiki holan txake hori? Bai, hori ez da plantilla bat jarri da esnia, bota, horrek jarri. Ez. Bota, gero txotx batekin imarraskia, eta... Ai, nik iten dizizu minionak, eta nahi duzuna. Bai, zera. Ez? Opustua. Karri kafetera ona. Honek zabaldu baino lehen. Ja, hasi da gai esaldatzen, ez da fidatzen. Atarako itxugu honek irurak. Ze hau... Eta beroak ejan behar ditugu, ero... Hau, zabali dau, beraz? Erakusteko, barruan, Kinder sorpresa, baina... Hori da. Barruaneko. Ikusten dozue, aragisa jarri duguna gordina kosinatzen dela, eta barrukua bebai, barrukoia kosinatuta dau, baina berua emoten dutza. Ez da kosinatzen guztiz, baina emoten dutza. Orduan, hau, bitxu, itxira. Txak? Gure Kinder sorpresa, sartuko itxugu beste batzuk, segitxuan itxeko. Hemen ben jarrita, Patri, ben jarrita. Oina zigarela ja honek kosinatzen. Bai. Eta ingo duguna da, zerbitzatu. Platerrean. Eta izango zen ez, hori lagungarria, ero plater nagusia... Hola, plater kombinatu bat, bezala. Baina osagai nagusia zein emango zenio dezu garrantzi gehiago, ero biak diadukate berdin. Biak, jarriko nagoen, holako bat, pelotatxo bat, hau. Rubiko pelotatxoa. Hori da. Nahi emango za bueltia. Eta gero, bitxu. Apurtxo bat. Arroza lekaliakin. Aldamenean. Ogan gainera platera aukeratu dut bai marroixka beix aldera. Eta gero hemen txaduk hau. Menta hola nostotxo batzuk. Eta bai sesamua da gustatzen gake, ez? Eta jogur saltza ero legunean intzen duna bai, ez? Aldamen batean honekin, nahi dut esan, haragikin da laguntzeko ondo etorriko zen. Zigur ondo doiela. Berez, hau, da gure kibea mujadara arrozarekin. Bueno, probauko? Bai, nik aurrena arrozakin hasiko naiz. Arroza espeziatua, ez? Arroza bera bakarrik, bikain. Eta kanela da, benetan ez daukagula oituraik, eta kanelak ematen ikutu bat. Superona, ez da. Da, aragisakin bai, aragisakai espeziatu dauela. Osoa. Eta ez da lan esageratua, esateko, ez emat espezia dauzka. Ez, puntuan. Eta hona dauka, hidratuak, lekaliak, aragisa, eta denatek, zuriek zauka. Hidratuak. Dana? Ez, proteina. Danetari bai. Danetari, ez, proteina. Bai, nire errezeta proteinaz beteta dago, ze prestatuko dut itxaso eta mendi nahazkia. Hau da, itxasoa, gamba batzukin, eta mendia izango dira, hauek portobelo txampiñoiak, gazta urdina, gure larretako arrautzak, arditxak, oiuak, kokoko, danetik. Ez da, eta oiuak zaitik. Kokoko. Bueno. Gure txian bintzak kokoko. Eta hortarrezkek? Glu. Konta berrezti. Vale. Bueno, lehenko baratxuri atal bat txikitu, eta oliba tanta batekin txampiñoiak salteatu ingo ditu. Gero beste baratxuri atal bat txikitu, eta gambak salteatuko ditugu. Gazta urdina eta txampiñoia sartuko ditugu, arrautzak irabiatu eta arrautza naski bat ingo du. Perresi botako dugu, gatz puntuan jarri, eta zerbitzatu.
Ze ona. Hau lehen gare batean, ogi frigituakin la zerbitzatzen zen askotan, Bai, pila bat. Nire itzen oso zalea, eta egia da, pistoa Bilbo darrerara, eta holako naskia beti ogi frigituarekin aldamenean da. Nire guztetan gaten. Bai, gozoa da, bai, baina... Algortan badau, taberna bat ereatxu deitzen da, bai. algortan. Eta saltzen da olako, hori, nahaski batzuk, horekin baina pintxo erara, eta ogisa, txigortu biharrian itxena frigitu. Eta duan, ogisa hartzen dozu, da horrek dago koipian. Gozua dago, baina pixka koipetxu. Bueno, hau errezingo du, esan dako, lehengo, eta lehen, nahaskiak egiteko, arrautza nahaskiak egiteko, nik bi teoria ezagutu ditu nire sukaldaritza sasoian, batzala, bizian arrautza bota pixka da purtu eta atera, eta besteak gero modan jarri zana, eta izan zen, batzu Maria bainuan deiten zuten, da krematxu utzi behar zen, da zu oso basuan, da denbora guztian mugituz, eta nire baratzen naiz, Etxebarri jatetxean honitzenean, han, xixakin eta onjoakin nahaskiak pila basatzen genituen, eta zen, holan polikin dakoa, ni beti izan naiz gehiago, zu bizian, bi buelta eta kanpora. Eta han zan, hartu eta daskarekin gainera, eman. Eta ni, bietan ondo geratzen da, baina gaur du, bigarren hau, krematxu geratzen dana. Ea zer iruditzen zaizu. Bai, niri krematxuak asko guztan jaten. Orduan zure gustorako, egongo da gaurkoa. Eta, itxasua eta mendixa ez, zigorrek ustartu bitxu hemen gure gaurko errezetan. Eta bai, azken aldixen gabizolan ez, lehengunean bakaia bada sobrasadia, da azken aldixen inditxu golan batzuk. Egisa da, Euskal Herrixan, nire Euskal Herrixa asko gustatzen gat, ez? Bai, hemengoa nazelako pentsatzen dut. Munduko lekurik onenean bizikara. Benetan baietz, osta, esagerazioa. Eskenean dana daukau urbil, ez? Zu itxasora zoiaz ordu erdixan, berdin danun bizizaren Euskal Herrixan ordu batera, asko jota, bi ordura, igual, Nafarroa igual bizi bazara, baina bai, aukiko zu, hau, igual erratzen da, hau berakatza. Hola, puntua nomen da, buiaka nahi dut, hola, beroa daukau. Beroa daukau, da, ies eitzen dago, erretzen gabiz, bai, hau da, Albertoren kafearen teknika berdina, beroa, eta, kafeak ies egiten dut, eta barren gorreak ere, ies egiten dut. Etxin bietu, Jarraitu, distantzia. Etxin dut eta purtsu bat, bale? 15, bale? Saboteatzen nire errezetan, nik ez dut ekutzen zuri. Barkatu. Itxasua eta mendixa urbil daukagula. Eta hau bada, nik bakitzuk mendixa aukeratu bihozula. Euskal Herrixan ez da ustetan aukeratu, ez? Baina nik bakitzuk mendixa aukeratu bihozu, ez da? Bixen artean. Bai, aukera jartzen badiate, eunetik 89 mendia harrapako. Bai. Nire itxasua gustatzen zait, igeri egiten juteko olatu egarrapatzen egotekoan, umekin jolasteko. Gero, areanan botata egotian eta hori sobera dago. Hola, ni jungo niten ondartzera, jolastuan egon ordu bete 2 ordu lerrein da, eta ero, buelta, kanpora. Euskisa hartu, baina, torri pasio bat eman olan ertzetik. Euskisa zetako mendian behoten di. Ez du, behar euskisa botata egotean, plon. Ondo etortan, eri? Gero, gaina, area beti sartze jatzut, leku arraroetatik, eta oso itxaskorra da, eta molestatu iten du, eta... Baina, zu gainera, barnean lekua zara. 40 minutu da asko jota itxasua dukat. Baina, gurot, esan ni arrazatekoan az, eta horregatik uste dut, gustatzen gatela inbeste ondatza, eta getxora joan nintzenean, nik esaten dut zan bikoti, nola zara joaten ondatza ikustera egunero, hain politxe izan da, eta ez dakize, eta ointxe, egisa da, oitxuna zera ja, da, bizinaz, ni itxasotik, 4 minututara ibiltzen. Eta ez da, juten oin? Igual noixian behin, bai, da, horan, errapatzen ez da kaletik, bai, ez? Baina, igual, 3-4 egune da eta egonege da, itxaso ez dut ikusten, ez da, holan, 4 minututara badau, baina joen indizara. Bai. Da, orduen, batzutan ez dut ikusten da, esaten dut, Gu batzutan bakuz esaten dagoen, askotan, gu Durangaldean bizi gara, eta bizi gara toki baten, ez, daukagu, botoa juitza, atxiki, untzi jait, mendikate zoragarri hor daukagu, eta egunero horri biltzen gara, eta esaten dugu, ez dakigu ze tokitan bizi garen, ez? Hain, bertakoa danez, ez du apreziatzen. Ematen dudala, ez da izu, betikoa danez, da gero egia da, laguna etortzen dira, bilbokoak eta holan, ero ja, kanpotik etortzen direnak, eta esaten dugu, baina ze, hemen daukazu edana etxetik, bertan, ni etxetik ateatzen naiz korrika eta juteko anbotora, ero? Bai. Eta hori bertan daukasunean, bai, hor da, baina beti ezagutu dunez, agian ez dakigu apreziatzen, askotan betikoa, etxekoa, ez dakizu holan preziatzen. Bai, ez da hainbeste garrantzia edo ematen. Bale, gure txampiñoiak... Perretxikoak ikusi ez gainera aukeratu dituzula... Portobelo.
Portobello. Bai, baina, bueno, legunean, erabili nituelako, bestea bete Wellington eiteko zuriak, orduen zan, bueno, pixkat aldatzea tira. Aldatzeko. Zapore aldetik eta... Bardinak die, bai, honek igual dauke holan testura aldetik eta die trinku hauak, baina, bueno, ez da gauza bat holan pila bat antzematen dana, eta ez bez. Eta Portobello nebiz, Italiatik datoz. Eta Italian deitzen sotzien lehengo txampiñoiei, Bai? Capellone. Capellone. Dala, hau ez, zera esaten da, txapela ondisa. Orduan, bueno, Capellonek zaukonez, eurek ez pentsatzen zen, igual marketing aldetik eta etzala asko saltzen, eta Portobello jarri zatzen. Da horregatxi datu, bai izaten dira apurtxo bat ilun hauak, eta... Eta bai, horregatik, ez da horan, ez da un misterio da historia hondirik. Hemen gurean, nik uste eta honek gaina aztegikoak izango dira gehienak hemen jaten ditugunak, eta... Bai, batzuk Parisekoak eta beste batzuk Portobello. Horria. Bueno, hemen, beste baratxuri atala dut, dantzan hasi da, eta honi ere, 3 buelta, eta, bueno, holako arrautza naskiak eta krematxu usteko eta askotan erabiltzen da, batzuk esne gaina botatzen diote, ez? Bai. Ba, esne gaina beharrean, eta gainera, emango dio honek, esne gainak ematen dio, hori, krema puntu hori, zaporea emango dio ere, gazta urdin bat, ez? Gazta urdina, bakizue, oso ondo urtutzen dutela, eta hauek zer, hemen, minutu bat salteatuko ditugu, eta bertan, orain, gazta. Eta oin urtuko da hor. Hemen urtuko da, barrengorriak txampiñoia botako ditu bertara, eta arrautzak, gero sua jeitziko dut. Ogixa, ekarri oso? Ogixa ez dut ekarri. Bestela frejitu ingo nuke, bateri. Aztu intzaiz. Denean ez izten. Ez que olako gauza bat, ogia apurtxo batekin ja beste gauza bada, Bai, egia da, hobetu iten dala, baina, bueno, hemen, ikusten zu ja nola, hasieran hemen urtzen, eta, bueno, naski hau, benetan probatu zazu etxean, ze oso goxua, oso erresa, eta holan, nik uste, sarrerako moduan ateratzeko bikaina dala. Bai. Ontxet orden da usaina. Jak. Eta hemen, bueno, teoriak esate zuten batzu esate duten, arrautza asko irabiatu behar dala. Gure garaian, hasi ginenean guk ostreitza ikasi genuenean, esaten zen arrautza bertan apurtu behar zala. Eta bertan gorringoa apurtu da... Hori da, 3 buelta eman, eta jazta. Nik egia esan etxean iten duanean, zu bizian eta 3 buelta eman da gustatzen zaite. Baina gaur esan dakoa, gaur... Eta zenbat arrautzen bizu, baina? Zenbat arrautzen bizu? 8 amar. Oso, familia osorakoa, faixa. Eukarritu danak, baina behitu zen badauen hor, Patrizia Vitelli. Egongo da. Hor pila badukau. Gatza, piper beltza. Ontxe, bueno, sasoian dauzen, honek, berakatz freskuak. Bai. Hone bai, ontxe, sasoian dauzela, da, honek, hemen ondo joango ziren. Bai, ero gari zeizuri batzuk, ero... Okutzen zaizuena. Ikusi mugimendua, hau ez da holan, suabe, ja, pa. Holan, apurtzen dia hobetuen. Bai, hombre, esate izurik. Ezin kasu, alezek esaten nahi dana, edo behiratu, ez da behiratu ere ezin. Ez behiratu ere. Bueno, eta orain, temperatura basuan, eta hemen denbora guztian nahazten, kontu nik, ikusten zuen plastikoaren aldetik ematen nahi naiz, ze bestela sartai horietako bat apurtu, suaben behar diozu, bestela altzatu iten diozu geruza ez itxaskorra. Eta hemen jungo naiz, denbora guztian ematen, erain, egin egon arte, aterako dut, eta ointxe gatoz, dastatzera. Fragantia rapautu, no? Horre, alaska botatzen. Alaska botatzen, otarraizkan jate. Dan ez da kontaue, Dan ez da kontaue. Bueno, hemen daukazue, momentu batean, gure itxasoa eta mendia nahaskia. Honi, perresil pixkat, eta lehen Patriketan egizten du. Hemen, holako ogi koskortxo bat. Zantxartu etorriko? Ez, zangaizki etorriko. Lagunok, intzazue, errezeta hau, zuen etxean, erreza, merkia eta goxua. Eta gero jan.
Eta jen momentuan gainera, haue itxen bozue... Bai, hau bai gala nahaski gauzat, ez? Momentuen itxeko. Hori da. Hau taperrian jateko da, urrengo egunien jateko. Txat. Ondo, ez? Oso goxua, gazta urdinena, badauko ikutua, badana. Krematzu geratena. Eta berendan, olako, bestela, ez negain batekin ero probatu, eta beste ikutu bat ematen dute. Eta ezer gabe ere, bikaina. Honok? Patefia? Bai, bihar arte. Eskerrik asko. Agur.